Eguerdione bildu dezaten guztioi, Euskal Herriko hainbat eragile sozial, politiko eta sindikal bildu gara, eta honako testua adostu dugu guztion artean. Sakabanaketa eta espetxe politika honekin amaitzeko garaia da. Arkaitz Beion, preso elorriotarra gaztearen heriotzaren berri lazgarria jaso genuen atzo. Gaur, egoeraren larritasunak eta urgentziak hala aginduta, Bilbon bildu garen eragile politiko, sindikal eta sozialok honakoa adierazi nahi dugu. Lehenik eta behin, gure elkartasun osoa adierazi nahi diegu Arkaitz Beionen senide eta lagunei. Une latzgarri hauetan, gure babes eta berotasuna adierazi nahi dizkiegu. Bere herritik 1000 kilometrora hilda Arkaitz Beion, puerto bateko espetxean, zigurraren 2 herenak beteta izan arren. Beraz, kalean egon behar zen. 1000 kilometro hauen atzean dagoen errealitateri erreparatzen badiogu, giza eskubideen urraketa eta mendekuan oinarritutako espetxe politika gizagabe eta krudela da gaur egun protagonista nagusia eta Arkaitzen heriotzaren erantzule zuzena. Egoera hau beti izan baldin bada bidegabea, berau mantentzea erabat zentzugabea eta onartezina bihurtzen da gure herrian zabaldu den errealitate berrian. Arkaitzi gertatutakoa edo nori, edo noiz gerta dakioke, eta ez du gehiago bertatu behar. Gauzak honela, salbuespeneko espetxe politika honekin eta sakabanaketarekin amaitzea eskatzen dugu, herri honetan gehiengoak aldarrikatzen duenarekin bat eginez. Sakabanaketa eta espetxe politika honekin amaitzeko garaia da, aski da, esateko unea da. Horretarako, eskare hau luzatzeaz batera, inoiz baino beharrezkoagoa ikusten dugu eskubide guztien alde egiten dugun indarrek bat egitea eta kalera ateratzea, sufremindoren soka luze honekin lehen bailen amaitzeko. Ondorioz, espetxe politika honi ez sakabanaketa amaitu lelopean, mobilizazioak deitzen ditugu gaur eta bihar arratsaldean, Euskal Herriko herrietan, eta era berean, bihar eguerdian, kontzentrazioak Gasteiz, Bilbo eta Donostian, 3 hiriburuetako udaletxeen aurrean. Egun indarrean dagoen espetxe politika eta sakabanaketarekin amaitzeko, guk guztiok beste urrats bat egitera goaz. Eta horretarako gonbidapena luzatzen dizuegu.